Lasai, lasai. Miriam Merino, gaizki esan dut, ezta? Miriam Merino eta Alain Gutierrez. Zuek esango diazue, Miriam, nola sortu zen eta noiz hipnosia taldea? Esan dugu konfinamenduan izan zuela sorrera. Bai, berez, abestiak sortzen hasi ziren konfinamendu. Emilio gure gitarra jolea, hasi zen etzean sortzen bere ideia propioak eta ekoizten, eta apurka-apurka holan joazen sortzen, konfinamenduan hasita egia esan. Eta zurekin harremanetan jarri ziren bateri jole bat behar zutelako? Bai, gu ezautzen ginen jau gure artean, Alain izan ezik, gure artean guztiok ezautzen ginen, eta bai, ni baju jolearen bikotean az, eta horregatik ere proposatu zidaten, asko pentsatu nuen, baina azkenean animatu nintzen, bai. Alain, eta zu ez omen zintuzteten ezagutzen? Ni behintzat. Nola hurbildu ziren zure gana? Nik Emilio eta Kalbo bai ezagunak nituen. Eta, komentatu zidaten, proiektu bat zeukatela hor, zerbait egiten ari zirela, eta batean ditu zidan esan eze hori, abeslari bat bilatzen zeudela, nire profileko pertsona bat, eta nigan pentsatu zutela, eta animatzen nintzen. Eta prozesu hori azkenean abestiak pasatu zizkiaten, entzun nituen, rolloa gustatu zitzaidan, eta aurrera, gaur arte. Zu baiezko eman zenuen abestiak entzunda pentsatu zuen, bai, zergatik ez? Bai, berez, zekaro, haiek esan komentatu zidatenean nik ez nekien bez zer zeuden egiten, zer musika, estilo, zer jorratzen zuten. Orduan abestiak entzutea izan zen nahiko erabakigarria baietza emateko. Miriam, zergatik hipnosia? Izena berez dator apur bat berandu hau. Lehen sortu genituen abestiak, izenburuak ipintzen eta abesti bat ipine genion hipnosia izenburua. Eta hartzen zuen kontzeptu hori gustatu zitzaigun, berez abestiaren letra eta kontzeptu hori gustatu zitzaigun, eta ikusi genuen zela apur bat talde guztiak, abesti guztiak transmititu nahi zuten mesua apur bat hori zela edo bide hori hartzen zutela, eta guztien artean proposatu dituen pare bat ideia edo hiru, baina hori zen horietako bat. Eta azkenean guztien artean zen aurrera. Hipnosia eta holan geratzen da, bai. Denak hipnotizatuta gelditu zineten izena. Hori da, bai, gustatu zitzaigun, eta uste genuen ere izen potentea dela, eta gustatu zitzaigun, hola izan zen. Eta zein da Alain talde honen estiloa? Zer egiten du hipnosiak? Hipnosiak berez roka egiten du, baina rock horren barruan badago adibidez sintetizadore asko, nik uste ukitu elektroniko hori oso nabaria dela. Rocka generalki, baina rockaren barruan gure adaska edo hori izan daitek. Sinteak gitarren riffak ere modernoagoak dira esango nuke, eta hori elektronikaren garrantzian oso nabaria da abesti guztietan. Entzungo dugu hipnosia pixkatxo bat? Venga, ba. Aurrera. Mentxe, Ergela. Odorak beste behin lurra busti du, eta zikloa berriro hasten da. Zuzaragi itxasoko marea, area sakonen eraino arrastatzen duena. Bametxilun batetik esnatzen, bakarrik bizi duena Ergela. Erantzunik gabeko galderak, beti utxik egongo diren zuloak. Hautsa bezalakoa naiz aizean, Ergela, hipnosia taldearen lehen diskoko abestietako bat. Miriam, hipnosia izena du diskoak ere, ezta? Bai, hori da, diskak ere izen berdin hartu du, bai. Zuek ez duzu denborari galdu, dagoeneko baduzue lehen diskoa? Bai, hemen daukagu, karri guzuek apur bat ikusteko ere, horta eta atzekaletik ere abeste guztiak eta. Eta bai, aurkeztu genuen, abenduan azaleratu genuen, azokan aurkeztu, eta gero hautzenan egin genuen gure lehenago kontzertua eskaini genuen. Eta nahiko ondo joan zen, edukiduen harrera edo gustatu zaigu, egia esan. Zenbat kanta ditugu barruan, Miriam? Guztira 11 kanta ditu, eta singela da 5. Ergela. Alain, argizten duten diskoak kaleratuko zenutela? Bai, nik uste bai, eta ezkenean musika maite dugunantzat, nahiz eta gaur egun musika streaming bidez edo kontsumitzen dan gehienetan
diska bat aukitzea ja badauka hor pisu sentimental nahiko garrantzitsu bat, eta horregatik hartu genuen hasieratik erabaki hori. Gure diska fisikoa eduki nahi genuela. Hor ikusten ari gara Ahotseneko kontzertuko irudiak, ezta? Nolako esperientzia izan zen, Miriam? Niretzat brutala. Osea, brutala, alde batetik oso urduri nengoen niretzat zen nire bizitzako lehenengo kontzertua. Pentsa? Hauek, bizitza osoa daramatzate holtza gainean, baina niretzat lehenengo izan zen, orduan, karo, erronka moduko bat izan zen niretzat, baina esperientzia oso polita, egia esan, oso polita. Antza, Alain, Euskal Herriko mugetatik kanpo nahiko oihartzun ona izaten ari da, ezta? Bai, hori da, gure artean komentatu dugun gauza nahiko potente bat, azkenean diska euskeraz, diskako abesti guztiak euskeraz dauze osatuta eta abestuta, 11 abestiak, eta gaude jasotzen estatu osoko lekuetatik kritika nahiko onak, bai entzuleengatik, zigiluengatik, aldizkariengatik, eta hori ez genuen espero. Azkenean euskaraz sortzen diren produktuak batez ere Euskal Herrian kontsumitzen dira, ez? Baina ez, kanpora ere heldu da, eta horrekin oso pozik egia esan. Eta ze gai jorratzen dituzu, Miriam? Zein dira zuen kezkak? Orokorren gure kezka apur bat, modu baten edo bestean gizarte apur bat esnatzea. Azkenengo denboraldi honetan gabiltzala apur bat lokartuta, edo badamodu bat esateko espabilau eta mugitu, egin zehozer, ez gelditu ezerin gabe, zabaldu begiak eta espabilatu. Hori apur bat, mezu nagusia edo.